Atxalde hori, eskerrik asko. Hemen gehienak lanean, bilaretan debilitako daude, baina. Leheno ipitapa, izan azun hemen eskuartien ibili deun zean, usurri bazen kalera, aurkezpena egitera etorri behar. Orduan, hau ez da ekimen berri bat lehen pandemia aurretikan eta egin zen. Gero ondorenean berreskuratu nahian ibili arren behar bezala etzelako, edo landu, edo gutxi jendeak, edo beldurra, edo zela bertan bera gatu zen eta berriro bain edu dugu ea pixkat itxuratze duen ekimen hau. Parte hartze prozesu honek hau dator zaintza mailan eta lan asko egiten nahi gara, usurbilen udaletxeen aldetik handa eta hortik pixka bat bideratu zen nahi gara. Orduan honen parte hartze prozesu honen gora beraketa duena onduan dakarte maiderrek emango eskizue, usurriko zaintza ekosistemako arduraduna da eta nondik noakoak behar esan ditu. Arratsaldeon, Jose Marik esan bezala, kokatzen dugu ekimena usurriko zaintza ekosistemaren barruan. Zergatik, pizkatxo bat uste dugulako komunitatea garrantzitsua dela zaintzaren ikuspegitik. Nahi dugulako izan herri zaintzaia eta komunitate zaintzaia. Orduan pizkatxo bat askotan pasatzen zaigu gizarte individualizatu hontan, arrazoi ezberdinegatika, gizartetikan igual pizkat aparte geratzen gara, bakatan egoerak ematen dira, bai zaintza beharra daukagulako momentu batzutan, edo zaintzara dedikatuta gaudelako, bai aurren zaintzara, edo nagusien zaintzara, edo beste egoera batzu egatikan. Orduan, ekimen honen bitartez nahi dena da, herritarrei tresnak egon, egoera hauek saihesteko, era batetan. Orduan, usurbile goazen kalera ekimenak, ariketa fisikoa itzakia bezala hartuta edo, ematen digu beste helburu batzuk lantzeko aukera ere bai. Horien artean gu garrantzia ematen diogu alde batetikan belaunaldi artekotasunari. Horregatikan, ekintzako antolatzaileak beste batzu ez gain, izango dira jubilatuen elkarte ezberdinak, gure Bakea, Arrate eta gure elkartekoak, eta Agineako eta Zubietako eskola txikiak eta Udalerriko ikastola ere bai. Beste helburuen artean ere bai, esan bezala elkar ezagutzeko eta partaidetzarako espazioak sustatzea izango litzake, ezta? Eta komunitate izaera indartzea, hau da. Herritar bezala, guztiak zerbaiten parte geralaren sentimendu hori sustatzea. Horretarako ez dira egingo bakarrik kaskoan, ekimena ez da bakarrik kaskoan egingo, baizik eta auzotara ere zabalduko da. Tartean tarteko egingo da kaskoan, egingo da Aginan, egingo da Santuenean eta Zubietan ere bai. Eta tokian tokiko egiten denean, orduan antolatzaileak izango dira leku hortako edo auzo edo hortako jubilatuen elkartekoak eta eskoletakoak. Orduan, adibidez, saioa hasiko da edo saioekin hasiko geraia datorren astean. Hau da, apirilaren 16an, eta lehenengoko saio hori kaskoan egingo da. Beraz, antolatzaileak izango dira Udarrekin eta Hartzabalko jubilatuen elkartekoa, gure Bakeakoak. Ekimena egingo da astean behin eta egingo da astearte guztietan, hau da, astearte. Eta paseo horietaz aparte, batzutan ere bai egingo dira beste erabateko ekintzak. Eta horiek antolatzearen arduradun izango da kiroldegi. Ordutegia egingo dira goizez. Egingo dira 10:00-tikan, 11:30 arte.
10etan geratu eta gero saioaren bukaeran edo ibialditxoaren bukaeran egingo da 11etako bat. Ordutegi hortan sartuta dago, 11etako hau da paseoak izango dira, bastak eta 20 minutu edo olako iraupenak dute. Eta 11etako hori emateaz arduratuko dira udaleko hastapen eskolako ikasleak. Sukaldaritza ikasten ari diezen ikasle horiek arduratuko dira pintxoak edo danadalakoak egiteaz. Eta bai kaskora, tailutikan kaskora edo auzoetara pintxo horiek eramaten arduratuko dira zerbitzuetako udaleko langileak. Eta orduan hori antolatzaileak berez hainbat dira. Eta hainbat eragile alde batetikan esan bezala eskolak, jubilatuen elkarteak, udalaren laguntza, ere bai, atailu, zerbitzu eta guztientzat. Eta guztieri zabaldutako ekintza bat dela. Edozei joan daiteke eta ez da beharrezkoa izena ematea. Bertaratzearekin nahikoa da. Aterako dira hortarako esku horri batzuk, pentsatzen dugu baina ostiralerako edo eginak egongo dira zela, eta esku horri horietan esplikatuko da bizkatxo bat nik azaldu detena baina laburbilduz, eta egunteria azalduko da. Urtso osoan zehar egingo da ekimen bat izango da, baina orain zehaztu ditugun datak izango dira apirilletik ekainera artekoak. Eta gero aurreikusten da irailetik aurrera ere ekimenak jarraitzen. Eta orain zenbaten dietitza almen eragile ezberdinei, udalekin eta jubilatu elkartekoek. Zatero, gu animatu ginen guri esan txiruenian, udalekoak esan txiruenian, animatu ginen hemen parte hartzeko, zatekan gauza oso politia irutu zitzaion, harremana, gumiakin, eta kastiakin, danakin harremana izan, danok elkarlanien pixkat ibili, ez ibili bakarrikan, egolan pixkatin, behar askoak ateak usteko, guk behar askoak behakutzeko txeu, eta horta animatu ginen, eta bueno, posi gaude, haber nola ateratzen. Eskolok ere, ikasgela barruan gauza asko ikasi dituzke, baina ikasgela ikan kanpoa ere bai. Eta iruditu zitzaigun oso ekimen politia, ikasgela ikan kanpora ikasteko, eta gainera, belaunaldi artekotasun hori lantzeko, badukagulako zeinak zein erakutsi, ez? Bai, adinekoek gazteenek eta gazteek ere, zerbait erakusten diren elkarrekin sortuko dian harreman horietan, eta elkarrekin pasio horiek emanez eta sortuko dian harreman horiek, baliagarri izango zeskielakoan bizitzarako, ez? Zaintza eta hori dena, baita ere beraien bizitzen erdigunean jartzen. Proiektu honetan parte hartzeko gizarte zerbitzuetatik eskaini ziguten, eta guretzako da aukera oso ona. Gaztiak egiten duen lana, eta, klaro, iruditzen zaigu proiektu real bat ikasteko askoz hobea dela. Sukaldaritza ikasten ari den batek behar duna da proiektu erreal bat, paperian baina gehiago orduan, klaro, gaztiak oso ilusio dut daude. Beraien pentsatuko dute, zer egin dezakegu, nola egingo dugu, ze kostu hori dezake, orduan gai horrekin landuko ditugu arlo asko. Eta eskerrak ematean esterik ez. Datorren astean, asteartean, 16an hasiko da, ekimena. Astero egiteko asmoa dago, lehen esan bezala egutegia ekainen bukaera artekoa momentuz egin da. Orduan, datorren astean banatuko dira egutegi hori eta pixkat esku horri bat ekimenaren berri emanez, balorazio bat egingo dugu. Ekimena frontoietan hasita bukatuko da. Gaskoan frontoian eta auzotan egiten denean ere auzo bakoitzeko frontoian. Hasita bukatuko da.